M masadun partikula bat, V berdin bat birenka X karratu, hau da osziladore harmonikoa, energia potentzialen eraginpea mugitzen den. Hau da, daukagun energia potentzial. Partikulen gaineko energia potentzial. Partikula hasierako egoera honetan dago. Non bere hasierako posizioaren batez bestekoa X0 den. Hau daukagu beste datu bat. Eta momentuaren batez bestekoa baita P0. Adieraz ezazu partikularen posizioaren batez bestekoak izango duen adierazpena denboraren funtzioan. Hau da eskatzen digutena. Hau da kalkulatu behar duguna, non partikula edozein egoera batean dago. Eta egoera horrek, baditu Xen batez bestekoa eta momentuaren batez bestekoaren hasierako balio batzuk. Eta adierazpena dana jarri behar dugu K, M, X0 eta P0en parametroen funtzioan. Eta T, klaro. Baina ez gehiago. Orduan, guri ematen badigute uin funtzioen adierazpena, orduan, Xen batez bestekoak denboraren funtzioan kalkulatu beharko genuken izango litzateke uin funtzio horren adierazpena T-ren funtzioan, eta gero egin, egoera horretan egonik, dagokion Xen batez bestekoa. Hori izango litzateke prozedura tipikoa. Xen batez bestekoak denboraren funtzioan duen adierazpena da uin funtzioa X eta T-en funtzioan dagoena X beroen funtzioa. Baina horretarako jakin behar dugu zein den uin funtzioa. Ematen badigute, kalkulatu genezakeen. Baina ez badigute ematen, orduan era honetan ezin dugu, ez gara inora joaten. Orduan, badago askoz ere gauza orokor bat, honek betetzen duen T-rekiko garapenaren ekuazio batean oinarritu behar gara, horretarako. Eta horiek dira, horretarako ditugu, Ehrenfeldten teoremak. Ehrenfeldten erlazioak ditugu. Orduan, eta horiek dira hartu behar ditugunak. Ehrenfeldten erlazioak hartu behar ditugu. Xen batez bestekoari dagokiona. Zer esenek ez, Ehrenfeldten teoremak baino, zuzenean joan gaitezke oinarrira, eta aztertu zein den eragile baten batez bestekoak duen denboraren ekuazio orokorra, eta hortik atera zein den Xek betetzen duen ekuazioa, baina ez horiek dira Ehrenfeldten erlazioak, orduan zuzenean arira joan eta erlazio horiek erabili. Eta daukaguna zera da. Hau da, Ehrenfeldten lehenengo erlazioa. Xen batez bestekoaren denboraiko deribatua dugu peren batez bestekoa zati M. Hau dugu. Zer gertatzen zaigu? Hau aztertzerakoan. Ekuazio honetan ez daukagula zein den hau. Eta, ezin dugu hau konstantetzat hartu. Hau ez da, orokorrean ez da izango konstantea. Beraz, hau ere, honek denboraren funtzioan izango du bera adierazpen bat. Orduan, horretarako joan behar gara Ehrenfeldten bigarren erlaziora. Peren batez bestekoarek denborarekiko deribatua da berdin minus energia potentzialaren Xekiko deribatua. Eta horregatik ematen digute zein den energia potentziala. Hori jartzen badugu, da minus K Xen batez bestekoa. Baina, ekuazioa honetatik ere, honen berdina, hemetik ezin dugu atera zuzenan zein den peren adierazpena, gero T-ren funtzioan, gero hemen ordezkatzeko eta ekuazio diferentziala hause garatzeko. Ez. Baina zer egin dezakegu? Estrategia hause erabe dezakegu. Egin dezakeguna da, hemen lehenengo honetan, egin guztionen denboraiko deribatua, hemen ageriko zaigu bigarren deribatua, hemen ageriko zaigu peren denboraiko deribatua, eta bai badakigu peren denboraiko deribatua minuska biderek Xen batez bestekoa dugula. Orduan hori ordezkatzean, orduan bai geratzen zaizugula ekuazio bat Xen batez bestekoaren funtzioan, eta hori da Xen batez bestekoa beteko duen ekuazio diferentziala. Hau da, egin dezakeguna da lehenengoaren denborarekiko deribatua. Eta orduan, geratzen zaiguna da
x-en batez bestekoaren denborarekiko bigarren deribatua dala berdin bazati m peren batez bestekoaren denborarekiko deribatua. Eta hemen bigarren ekuazioa ordezkatu. Eta hauxe dugu minus k zati m bider x-en batez bestekoa. Orduan, zer da honekin lortzen duguna? Honekin lortzen duguna da x-en batez bestekoak betetzen duen ekuazio diferentziala. Gehi k zati m eta hau da aztertu beharreko ekuazio diferentziala. Eta ekuazio hause osziladore harmonikoari dagokion ekuazio diferentziala. Ekuazio hause aztertu duzue. Da bigarren ordeneko ekuazio diferentziala, denboraren funtzioan, koefiziente konstante duna, odan badakigu nolakoak diren. Oda jar dezakegu esponentzial irudikarien funtzioan, honi deitzen badiogu, gero simplifikatzeko, honi deitzen badiogu omega karratu, positibo izango dalako, orduan jar dezakezue eber i omega t eta eber minus i omega t-en kombinazio lineala, edo sinu omega t eta kosinu omega t-en kombinazio lineala. Ni nahiago dut bigarren aukera hori, ze x-en batez bestekoa erreala izango denez, orden jazuzenean jartzen duzu egokiagoa izan daiteken adierazpen bat. Orduan hori dela eta, hau garatzerakoan, x-en batez bestekoa da berdin a sinu omega t gehi b kosinu omega t. Oda, jartzen baduzu eber i omega t eta eber minus i omega t gauza bera da, eta jarraitu daiteke horrela, eta orduan gero aplika daukagun hasierako baldintzak eta aurrera, baina nik behintzat nahiago dut horrela jarri. Bueno, eta a eta b konstante horiek ateratzeko, orduan aplikatuko ditugu zeintzuk diren hasierako baldintzak. Hau da, lehenengo hasierako baldintza, t berdin 0 denean, x-en batez bestekoa dala berdin x0. Eta orduan, hemetik ateratzen dugu nola b hori dala x0. Eta bigarrena, t berdin 0 denean, peren batez bestekoa dala berdin p0. Bueno, orduan, peren batez bestekoa ateratzeko, egin behar duguna da, peren batez bestekoa da berdin m bider x-en denborarekiko deribatua. Eta hau da berdin m a omega cosino omega t minus b m omega sin omega t. Bueno, orduan, t0an daukaguna da hause nuloa, hause geratzen zaigu bat, eta geratzen zaiguna da m a omega dala berdin p0. Beraz, a hori da p0 zati m omega. Bueno, eta ja badaukagu zeintzuk diren lortu ditugu, zein den beren balioa, lortu dugu zein den haren balioa, omega karratu honen berdina dala kontutan hartu behar dugu, eta ja, azkenik ja prest gaude x-en batez bestekoaren adierazpena denboraren funtzioan zein den jartzeko. P0 erro km sinu esaten digute k eta m-ren funtzioan, jartzen dugu omegaren ordez erro km gehi x0 kosinu erro KMP. Bueno, ja lortu dugu. Bueno, ikusten duzuenez, eta ja ikusi duzuenez garapenean, lortu dugun x-en batez bestekoak mekanika kuantikoan jarraitzen duen adierazpena da mekanika klasikoan partikularen posizioa jarraitzen duenaren berdina. Baina hori ez da bat ere orokorra. Hori bakarrik gertatzen da daukagun energia potentziala, edo x karratuaren proportzionala edo lineala edo konstantea denean.
Ze beste kasuan, hau da, energia potentzialaren ordena. 3 baino edo handiagoa balitz, orduan, adibidez, 3 izango balitz, hemen izango genuken minus k x karratu. Den batez bestekoa. Baina orduan ja ezin izango genuken jarraitu erabilitako estrategia xen batez bestekoari dagokion ekuazioa lortzeko. Ze xen batez bestekoa edo x karratuaren batez bestekoa eta batez bestekoen karratuak ez dira berdinak izango, bai? Orduan, bueno, ze ikusi dugu? Ehrenfesten teoremaren bitartez ikusi dugunez, no, energia potentzia batzuetarako bai betetzen dala, batez bestekoak eta partikulen posizioa jarraitzen duten ekuazioak eta daukaten adierazpenak berdinak direla. Hau da, kasu honetan, klasikoki eta kuantikoki daukaten erlazio edo berdintasun hori. Gauza bat, horrek ez du esan nahi, halako energia potentziala badugu, oda, kuadratikoa den bat badugu, orduan potentziala hau ja klasikoa izango dala, edo aterako ditugun emaitzak erabat klasikoen antzekoak izango direla, ez erabat. Hemetik, halako potentzia bat daukagunean, badaude egoera lotuak eta energien balio diskretoak autobalioen, Hamiltonaren autobalioen diskretoak izango ditugu, eta bar. Ez? Baina, bueno, bitxia da, ikusitako ezaugarri hori, xen batez bestekoa eta klasikoki partikulei dagokion posizioa jarraitzen duten ekuazioa eta daukaten denboraren garapena eta adierazpena berdinak direna.